5-1. Aritzek airez egin duen lehen. Berriz ikusiko dugu. Earki, guzatu, goitu dira, bikai. Tolosak ez dio usainik ere hartu. Doktore gurutzatu baitu. 5-1. Sake laburra orain Aritzek, jaso Zerrok. Oso Aritzek eta Tolosak ezin 6-1. Eta erabat nagusitzen ari ditu gordinak, zen? Ba, Milikuare gozatzen ari dek, bieskokin urrutik jatzen ari dek. Oain Zerro pixka partidu sartu ala ematen di, baina haintzen ari dek galaren Milikua eta Aritz gainera ondo bukatzen ari dek. Peroto Ritxosti atxatzeko mugu azala ematezin, baina ez dik garapatu. Eta urrin ebentzat oain arte asko zobeto bukatzen. Pasa. Aritzen bigarren sakea. Laburra oso, eraman Zerrok, Milikuari baztertu egin zaio. Tolosa, honi ere baztertu, baina ezkertzear bikaina. Eta ontzat eman du epaileak, ez dago gustora Tolosa. Milikuari baztertu hori ere eta txapapera, 2-6. Ez dakit errepikapenak deus argituko digun. Ezkertzearra bikaina izan da Tolosarena. Eraman egin du Aritzek, baina barruan edo kanpoan izan den, enuke esango. Ez dugu, bai, orain txikusiko dugu errepikapena. Eraman, lehen da biziko botean garbi. Eta... Garbi ematen dik, Hor, zertzen hori. Arrai eukitzen hola ematen dik, Barru kaldetik da, baina... Barru kaldetik arrai eukitzen dik. Arrasto ikuitzu ote duen ematen du, bai. Hemen gainera epaileai laguntzeko zurezko eskuen arrastorik ere ez dago. Beraz... Xarra ematezen, bai, atzera ikutu indula, egiko raia. Milikuak eraman nahi horretan gehiegi arrotu du. Pilotak da hori 4-6. Tolosa. Erdiko sakea. Gora. Hau ere gora joan zaio Berriztarrari 5-6. Beno, 6-1 aurreratu dira urdinak, baina geroztik gauzak desente aldatzen ari dira. Dagoeneko sakez 3 sartu dizkio. Milikuari hau eramateko bazen noski. Hau ere erdiko sakea. Eta hau ere... Barruan da hau. Emate, 5 horas gola. Tolosa. Azera.
pilota horri eutxi, 7-5. Ez da seinako berdinketarik. Sakea Aritzek berreskuratu du. Denak ere pilota bakarra egin jokatzen ari dira. Sakez egindako tantoa, 8-5. Aritzek sakez egin duen 3. izan da. Beste horren beste ditu Tolosak egin. Eskuin sotamano sartu da Tolosa Aritzen sakeari erantzutera. Oso gaizki jo du zuzenean txapapera, 9-5. Sake luzea eta gaiztoa tanto. 10-5. 10 horietatik erdiak sakez egin ditu Aritzek. Sake gurutzatua laburra, eraman Zerro. Keinu Aritzek, atzera Milikuak, gora! 6-10. Pilota aldatu nahi dute orain. Tolosak eta Zerro. Diardu eta aukeratu du gehien gustatu zaiona. Atera Tolosak eraman. Txapagaineko Tolosak. Eutxe Milikoa. Paso Tolosak. Milikoa. Baztertu egin zaio Zerrori. Eta jasotzerik ez du izan 11. tantoa. Urdinentzat, Aritz eta Milikoarentzat.
Aritz. Eraman Zerrok. Milikuak txapapera indarrean zion pilota hori eutsi beharrekoa zen. Dio behar bezala eutsi. 7-11. Pelota asko galtzen ari du eta errez gainea. Atzelarike asko galtzen. Eta aurrelarike oain arte Aritzek, tanto polipatu indizki, baino gaintzen gauz politiek oso gutxi ikusi du. Erdi-erdiko sakea Tolosak. Eraman Milikuak. Zerro. Frontixe bizki hartu zabide. Zti gozatzen. Milikua. Zera berriztarrak. Oain atzerago. Zerrok eraman. Oain gontan pelota oso txarra. Tartera moztu Aritzek. Jaso Zerrok. Golea oso gaizki jo du Aritzek, atzera Tolosak. Utsi Milikuak. Ongi berriztarrak. Ez du gurutzatu Aritzek. Atzera Zerro. Otan bikain gozauta gaina, eta harrima hau, eta tanto. 8-11, hau eskoinikala bikaina izan da, bai. Eskoin hartan indarra badu, Josean. Indarra bai, baina honek Frontixe gutxitan hartzen dik, ez dik gozatzen, aldin behin gehixio zeatu garrikek. Gehixio aprobetsatu garrikek Frontixe bai, gehixiotan gozature bai. Pelotan agaizki iste askotan, da gaizki jarrizkio geho gozatzea eta aprobetsatzea zain izaten den. Eta hori hori pasatzen zaio pixka. Eskuin golpea gula, baina gutxitan aprobetsatzen da. Tolosa. Sakea gau. Eta tanto, 9-11. Hortxe dira gain gainean. Tolosaren sakea.
Atzera Zerro. Atzera Milikuak. Ongi Zerro. Jota zaila zen hori. Ezker Orma Jota gero oso behan sartu behar izan du ezker besoa Zerrok. 12. tantoa urdinentzat. 12 eta 9. Sake labur-laburra atera du Aritzek, eraman Zerrok. Nahiko indik. Atzera Milikuak. Atzeraka ator Zerro eta ezin. Kanpoan. 13 eta 9. Hor Milikuak atzera jo duenean, lehen da biziko bi pausoak aurrera eman ditu Zerrok. Airez eramateko hobea ez delakoan, gero berriz atzeraka etorri behar izan du. Eta eraman bai baina kanpora. Sakea da, ongi Zerro. Atzera Milikuak. Atzera Milikuak. Zabal-zabaletik bildu Zerro. Zertzen zaio Tolosari. Aritzek ez du asmatu. Zerro pilota onna du. Atzera, oso atzera eta errebote garbi-garbia. Esan dugu jo aurretik ere pilota ona zuela, oso ona, baina bai eman ere, Josian? Frontixe bentsat pikai aprobetxatuik eta Frontixe aprobetxatuzko golpea oso egonek eta oso aurreko pelota hauen, pelota oso ona hauen eta errebotea errestasun ikera garrikin sartu du. Orain ikusiko dugu begira nondik jo duen, bai oso aurretik du, baina bai eman ere, Ondo jarriek eta ondo jarriek, pikain aprobetxatu ere Frontixe, den aprobetxatuz. Eta botea, zazpitardin, eta errebotea. Errebotean oso goian gainera. Atera du Inazio Tolosak, eraman Aritzek. Tolosa. Gantxoa kanpora. Sartzeko aukera txarra ez zuen. Tolosa barnekaldean preso harrapatu zuelako. Baina gehiegi gurutzatu du. 11 eta 13. Beti aurretik dira urdinak, baina ez dute alde erabakigarri lortzen. Tolosa. Sake gaiztoa, bolea zera mandu Aritzek. Orain keinu, atzera Milikuak.
Aritzi, 12 eta 13, hortxe ditu, gain gainean, Josen. Bai, oain gainea zer hobeto jokatzen nahi da, hasieran konfiantza ipare hasi, baina oain pixkana partidu sartu indek, eta hobeto jokatzen nahi dek, eta bazeukea partidu hau irabaztea, behintzat lanak ematea. Cerro. Bikain ezkerrez Milikua. Zartako eman dion, errebote ingurutik eraman Cerro. Ondo Milikua zeare, Cerro ere oso ondo. Eta zaila huen. Eko Aritze, konfiantza hondi pai utzidik eta bai Milikua kanpoa. 13. Aritzei ezker gantxo txokon utzidik, baina altu utzidik. Milikuak zartako lapza eman di hor ezkerrez, errebote inguruan ederki jarri du pilota. Baina Cerroen erantzuna ere alakoxe izan da. Gero berriz, Aritzek arroek utzi, eta Milikuaren ezkerkara hori kanpora. Sakea egau. Tanto, 14 eta 13. Aurretik, gorriak. Bi aurrenak esakin mordoa indie. Aritzeke bost bat zizkunde itzat, eta martankoako bost damezkira, eta nahiak beste bost. Pero eta ez ente egitzen dek, asko guten dek, eta minik nahi esaketek. Eta lehenengo partidu baino pilota gehiago zeo gala. Bai, pixka gehiago zeo gala. Atzera Tolosa. Oso behan hartu du. Bai, baina konfiantza hondi, bai. Cerro. Atzeaka pauso amate bat zeukean, hori oso traketxe biliek. Atzegaritzek gizan duzi, Eusi Cerro. Ongi Milikua. Cerro ondo, Hasi da baino asko ere hobeto ari da, bai. Gantxoa, eraman Tolosa. Erdi alde indako hauen, ies indakoa, eta gozatua, Frontiseti azkar etorriana, bi pelotarik hor gurutzatu daizkeok, eta lurren junintzaiok, bi pelotari paren tarteti pasaek, bi pelotari tarteti, eta gero pixka sartintzaiok. 15 eta 13. Milikuan esan dio, atzela egiten gehi nahi joana, partido buenak egiten ikusi dunaka izan dela, eta alaek, baina gaur pelota ez entegatzen nahi dek, eta esan egin dio, frontoi azkarretan okerra gonditzela. Frontoia denboa ematen frontoietan, da pelota lasai autortzen frontoietan asko zabetu biltzek. Eta partidu gobena gainea, Eibarren itizkik astelenan. Hau esakea, epa. Eta tanto, 6 eta 13. Tolosak sakez egin duen 6. Oso gaiztoa zen. Bederatzi terdian, ezker orman sartu da erabat.
Milikuak. Atzera, Aritzek. Eta hau kanpora. Sartu itzaigo gainea, etorri zaigo pelotoi. Oma ematen zin pelotoi zala baina. Sartu zaigoen kanpo alde itzi. 14-16. Aritzek atera, Tolosak erantzun. Atzean Milikuak. Eta Zerrori txapapera joan zaio 15-16. Partidu hasieran horrelako mordoska egin du, gero luzaroan oso seguru eta konfiantza handiarekin aritu da, eta orain berriz azken bi pilotak berak galdu ditu. Sakea da. Eraman Zerrok, baina goia jo duela adirazi du aurreko epailean. Goiko sarea ukitu duela pilota. 16. Aritzek ere 6. Aurrelariek 6 tanto egin dituzte sakez asko dira. Hau, Kontamono zer eman du Tolosak, Aritzek ez du asmatu. Boleaz. Tolosa. Bien tartera, iritsi egin da Milikua. Zerro. Atzera, bikain. Ongi, Aritz. Eraman Tolosak oso pelota gaiztu eraman du. Eta hor ongi eskatu. Ies eta kanpora. 17 eta 16 berriz ere lehendabiziko zatiko Zerro ematen digone, Josean. Bai atzea okertuek. Hasiera kaskara eman zio, pelota asko galduz, da gero momentua izan dik, pelota garrak emanez. Eta oain berriz, atzea berriz, atzeneko tantotan atzea okertuek. Laburra eta gurutzatu batera du. Aritzek tanto izan da, sakez egin duen 7. 18 eta 16. Eta 16. Tiratakoa ematen ziren, Josean, ala? Zutzu nahiko dude bazuzkeat, tiratakoa zandoaz. Atera du Aritzek, eta hau ere sakez egindakoa, 20 eta 16. Sakez egin duen 8. Pila handia da. Batez ere, bibitara. Atera du Aritzek, eraman Zerro. Ezko gurutzatu airea.
arazo egin zaio Milikuari. Bote arroa egin eta erabat ezker orduan sartu zaio 17-20. Eta hori sakea berreskuratuta, berriz ere beren aukerak baditu Uztegorria. Aritzek, Tolosa atzera. Eraman Milikua. Txapa gaineko bikaina, aso Aritzek, oso zaila eraman du. Zabale hainakua, eraman hori ere Aritzek. Atzera orain Tolosak. Pilota gaizko askoak aso ditu Aritzek. Bai, gaizki jarrita zegoen Zerro. Zerrok. Aritz. Goleakada Aritzek. Gantzoa orain. Atzera Tolosak ederki bildu du, pilota gaiztoa jarri, ongi Milikua. Eta hor Zerrok. Ketxi egina izan du eta gehiegi. 21 eta 17. Aritzen azken sakea izango da. Eraman Zerrok. Atzera Milikua. Gozatu. Mozkeratu zaio Zerrori eta ez da iritsiko. Ez da iritsi 22garrena. 22. Aritzek eta Milikuak, 17, Tolosa 3garrenak eta Zerrok. Aurretik jartzea ere lortu dute. Tolosak eta Zerrok, Zerro asentatu den garaian, baina berriz ere pilota erraza galtzen hasi da, eta hainbeste galduta 22 iristea zailego, Josean. Beti izateuna, hainbeste galduta 22 iristea zailego, hasiera kaskara mantziok eta bukaera ere bai. Hor partiu herrialdea tarteat izan digo oso ondo jogatuna, konfiantzain jogatuna, baina pelota atzenen behintzat sake asko, 8 uste izan diena, eta gero pelota asko galdudik, eta hola 22 iristea zailek. 318 pilotakada izan dira. 40 minutuz behetik partidaren iraupena, 19 minutu pasatxo jokoaren. Beno, 22 iritsi dira guk zuei eskaintzeko genuen azken partidako 4 protagonistak ere. Beno, 22 bi bakarrik iritsi dira, baina honen bestez bukatu da partida eta estadistikek datu hau etxek utzi dizkigute. Sakez, tanto asko izan dira, Tolosak 6, Aritzek 8, Airez bat Tolosak 2 Aritzek, Zabalean bat Erez Tolosak bat Aritzek, erasoan ez du pilotari galdu Tolosak bat Aritzek, bestela beste bana ere galdu dute. 7 egin eta bat galdu Tolosak, 11 egin eta 2 galdu Aritzek. Eta atzelari dagokienez, errebotean pilota bat ikusi dugu, Zerrorena, bikaina izan da benetan, galdu berriz, 10 pilota galdu ditu. Zerrok, 10 horietatik 4 behartuta galdutakoak, Milikuak 7 galdu ditu, bai. Milikuari 7 horiei 6 sake erantzi ezkero 13 doaz, eta Zerroren 10 horiei 8 sake erantzi ezkero, pentsa. Bai, asko, aurrelarik pelota oso gutxi galduie. Itxeko aukerak gehi ez izan, tanto politikek gehi oso gutxi indizkie, baina atzelarik pelota asko galduie, eta hola pelotan, enbeste pelota galtzen den zaila pelota ditia. Beno, pilota zaleok, asteburka dena den hasi besterik ez da egin pilota zaleontzat Euskal Telebistan, izan ere, bihar Logroño